Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batezunat magazinera, gaur urtarriaren 27. eguna dugu eta gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu eta horretaz gain parlamentuan ere ibili gara. Elkarrizketa hori nori egin diogu? Lazaro Elizalderi, bera Zabal Santxe elkarteko kidea da, elkarte hau bigarren zabalgunean kokatzen den auzo horretako elkarte bat da, eta haiek kasu honetan desadostasuna agertu dute, adierazi dute, udala, Iruñeko udalaren plan urbanistiko baten inguruan. Izan ere plan urbanistiko honek proiektatzen du, aurre ikusten du bertan bigarren zabalgunean parkin bat egitea, autoentzako 300-etik goiti parkin egin nahi dituzte, parkin espazio, eta horretaz gain autobus geltoki zarra birmoldatu edo eraitsi nahi dute hor, eraikin berri bat egiteko. Haiek diotenez, honek, proiektu honek ez du logikarik, haiek auzoa ulertzeko duten moduan behintzat, eta bertze hiri eredu bat aldarrikatzen dute. Hori guztia, Lazaroka azalduko digu asko hobeto, eta horrez gain erraten genuen moduan parlamentuan ere ibili gara. Kasu honetan, era bat gaurkotasuna duen gai baten inguruan galdinez parlamentariei. Osasungintzaren egoera Nafarroan, nahiko kinkan dagoen kontu bat delako, itxaron zerrenda luzeak ditugu, esklusibotasunaren auzia ere hor mahai gainean jarri dute orain medikuen sindikatuek, eta Bortziretan, bertze aldetik ere bai, egoera nahiko lazgarrian edo zailan daude, mediku faltagatik guzti hori galdetu diegu, kasu honetan EH Bilduko eta Geroa Baieko parlamentariek erantzun dute, ikusiko dugu zer duten haiek errateko. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Hasteko, beti bezala, efemerideak. Urtarrilaren 27 zen, 1888an, National Geographic Society sortu zen Washingtonen ezagutza geografikoak zabaltzeko. 1900 eta lehenengo urtean, Giuseppe Verdi musikari italiarra hil zen. 1900 eta 58 urtarrilaren 27an, Armada Gorriak Auschwitz kontzentrazio esparrua askatu zuen. Eta 1900 eta 83an, Alkaserreko 3 nerabeen hilotzak aurkitu zituzten. Goazen orain gaurko lerroburu nagusiekin. Osasun zerbitzu duina nahi dugula aldarrikatzeko auniz luzatzen ari den eta denborarekin okerrera doan arazo bat salatzeko, Bortziritako hainbat lagun elkartu ziren hortzegun arratsaldean Bortziritan. Gobernuak 210.000 euro bideratuko ditu Nazurintzako alokairu bolsari etxe bizitzak lagatzea sustatzeko. Hezkuntzak iragarri du 3 urteko gehieneko ratioa 20 ikaslera murriztuko zaiela laguntza premiak dituzten ikasleen indize negatiboa duten ikastetxeetan. Herritarren arretarako bulegoak 17% igo zuen iaz hartatutako hitzorduen kopurua 38.113 eta pandemia aurreko zifretara hurbildu zen. Elurrak kentzeko 61 makina jarri ditu martxan Nafarroko gobernua elur-kota ostiral honetan 200 metrora jetzi daiteke. Ángel Prado Venezuelako Simon Planaseko alkate eta El Maizal komunako buruzagia baztanen izan da. Enpresari eta agintarien erasoaldiaren aurrean gazte langileok borrokara lemapean, arratsaldeko 6 Sarasate pasealekutik abiatuta manifestazioa deitu dute larunbaterako gazte koordinadora sozialistak. Akira Yoshida dantzari eta David Bernuez teknikaria mas sarietarako hautagai nafarren artean daude. Bersoaroak bersolaritzaren inguruko 6 hitzordu proposatzen ditu otsailaren 9tik martxoaren 2 bitartean mota guztietako ikusleen. Ikus dezagun baitere asteburu honetako agenda kulturala. Eta hortziralean, Ernest Ann Celestine pelikula eskainiko dute Txantreako Salestarretan, atxaldeko 8etan. Labaren Kabalak literatura solasaldien barne, begirada disidenteak euskal poesian, atxaldeko 7etan, Lizar Begoña eta Elena Olaberen eskutik, Ibon Egainak gidatuta. Eta hortziralarekin akitzeko gastroshowa, Receta para la ciudad soñada antzerki komunitarioko pieza eta El Alcaraván, Argetaseko arroz ekologikoa izanen dira protagonistak.
Antzerkia eta afaria beraz gaueko 9:00. Baitere goxuan salsa musika taldeak salsa erritmo latindarrak eta euskarazko letrak nahasten ditu. Atxaldeko 7:00 kontzertua eskainiko dute Zentral Antzokian. Eta larunbatean, Txangoa, Arabako Errioxara Zaldiko Maldiko elkarteak antolatuta. 9:30 abiaturik, Hotel Tres Reyesen paretik, Guardia Herrira bisita gidatua eta Barbakana aztarnetegira ere bisita eginen dute. Eta Jus Larrotxako Zibiboxean goizeko 11:00 laborategi artistikoan emozioa eta artea landuko dituzte ontakoan. Baitere Burlatako kulturretxean ospatuko da Nafarroako 9. trikitixa jaialdia, atxaldeko 8:30 hasita. Eta igandeak Mantapean Laba sarearen zinema zikloaren barnean, Josu Martinez zinemagileak Salvador Gaztain Kormutxa bere film kutxunaz hitz eginen du. Eta larunbatean ere, arratsaldeko 8:00 aitzinera aurreta gurasoentzako euskal karaokea Zaldiko Maldiko elkartean. Eta orain egunkarien azalak ikusteko gaurkoan ze berri ditugun. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, greba geldiarazteko medikuen ordainsaria igotzea onartu du Osasun Sailak. Medikuen sindikatuak 800 euroko soldata igoera eskatu du aurten eta bertze 800 eurokoa 2024an. Sailak gaixoentzako zerbitzua hobetzeko baldintza jarri du. Lehen arreta primarioan, medikuen agendak mugatzeko errefortzuak aipatzen dira. Argazkian berriz, bertze kontu bat, autobus bat, ageri da, eta izenburuan maskararik gabe otsailaren 8:00. Garraio publikoan ez dira nahitaezkoak izanen. Lerroburu gehiagotan, Orkoienen taldeko bortxaketagatik ezarritako 3 zigorrak jaitsi egin dituzte, baita ere Nafarroak 300.000 landun ditu 15 urteko daturik onenak, eta Atarrabiako krimenaren egilearen konplizea Madrilera ihes egin zuen gazte bat da. Diario de Navarran berriz, lerroburu nagusian, poliziak uste du Algeziraseko jihadistak 2 hilabetean erradikalizatu ostean bakarrik jardun zuela. Aurrekari psikiatrikoak zituen eta kanporatze espedientea ireki zitzaion. Epaileak borondate terrorista ikusten du eta atxilotua salafismoarekin lotzen du. Argazkian Osasunako jokalariak entrenatzen eta izenburuan koparekin ametsetan. Ruben Garziaren hitzak. Ezin deskribatuzko erokeria izan zen eta orain finalera iritsi nahi dugu. Berri gehiagotan, Nafarroko medikuek eta Osasun Sailak jarrerak hurbildu dituzte greba saiesteko eta Nafarroak 2022 itxi du, 5.200 okupatu berri, baina 1.100 langabe gehiagorekin. Gara egunkarian, Txibitek medikuen esklusibotasunak kentzearen alde egin du. Lehenago, adierazi bezala, Nafarroko lehendakariak neurri hori justifikatzen du profesionalak erakartzeko beharragatik. Argazkian, langileen kontzentrazio bat eta izenburuan, portua blokeatzea pentsioen erreformaren aurka. Portuak funtzionatzen ez badu, enpresek moteldu egiten dute, tokiko ekonomia blokeatzen saiatzen gara, diote bertako manifestariek. CGTek deituta Baionako portuko sarreran elkartu ziren 100 langilek helarazi zuten mezua izan zen hori. Baita ere, berri gehiagotan, Israelek bertze 9 palestinar erail ditu nazioarteko isiltasunaren aurrean, eta Errusiak bombardaketei berrekin die, mendebaldea bere tankeekin gerran nahasi eta gero. Berri egunkarian argazki handi batean, Eneko Kaie eta Teresa Toda Foro Sozial Iraunkorreko kideak ageri dira. Gizarte zibilak dauka giltza dauden korapioak askatzeko errandute. Argazki txikiago batean azpian Atletik ospakizunetan, Atletik berriro finalerdietan, eta alboko azkeneko argazki batean Rodolfo Ares ageri da, atzo zendutakoa. Izenburuan, PSeren funtsezko pieza. 15 urtez Araba, Bizkai eta Gipuzkoako sozialisten antolakuntza idazkari izan zena zendu da. Bake negoziazioetan parte hartu zuen eta Jaurlaritzako barne sailburu zela hil zuten ertzaintzak Inigo Cabacas. Baita ere, berri gehiagotan otsailaren 8 aitzinera ez da maskara beharko
hegoaldeko garraia publikoan, eta berriro ere, medikuei esklusibotasuna kentzea aztertzeko prest agertu da Txibite. Eta kitzeko Euskal Herria Irratia. Txosten tekniko batek arrazoitu beharko du euskararen balorazioa zizur nagusian. Euskararen ordenantza aldatu du zizur nagusiko udalak euskara jakitea derrigorrezkoa ez den lanpostu publikoetan merezimendu gisa baloratzeko. Baita ere, Martin Zelaia sustrai erakuntzako kidearen hitzak Alboko Berrian. Erne egon behar dugu, auzitegietan lortu ditu eta azken handitzeak bai edeo dietak. Eta azkeneko berri batean, 16. mendeko Iruñeko armarria kondestablen da ikusgai. Ea, asteburu honetan ze eguraldi eginen duen. Gaur hortzirala, giro hotza nagusituko da prezipitazioekin batera. Zerua arras, hodeitsu edo estalita egonen da eta zaparradak botako ditu tarteka. Ugariagoak izanen dira Kantauri isurialdean eta mendebaldean. Gaur ere ekialdean eta hegoaldean ia ez du ezer bustiko. Elurkota hasieran 600-800 metro inguruan egonen da, baina egunaren bigarren partean 400-600 metrora jeitsiko da. Iparra haizea ibiliko da, tarteka zakar, Ebro ibarrean batez ere. Larun batean, asteburu negu giro gorriarekin hasiko dugu. Zaparradak botako ditu bertze egun batez ere Kantauri isurialdean eta mendebaldean. Elur mailari dagokionez 400-600 metro artean izanen da, eta eguna amaitzeko 300-400 metrora egon liteke. Iparraldeko haize biziarekin jarraituko dugu. Bolada gogorrak neurtuko dira kostaldean, mendi inguruetan eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 2-7 graduren artean geratuko dira, eta izotza botako du barnealdeko hainbat tokitan. Igandean temperaturak bertze koxka bat egin dezake behera, baina atertzera eginen du. Hodei ugarirekin jarraituko dugu eta goizean prezipitazio txikia egin dezake, batez ere iparraldean eta mendebaldean. Arratsalderako atertuko du eta ostarteak zabal litezke, batez ere ekialdean eta barnealdean. Ebro ibarrean giroa eguzkitsua izanen da orokorrean. Elurkota 200-300 metrora egon liteke lehen orduetan, baina egunak aitzinera egitearekin batera igo eginen da, 800.000 metro artean. Iparra haizea ibiliko da, temperatura maksimoak 1-7 gradu artean geratuko dira eta barnealdean izotza botako du. Aitzineko batean hemen izan genituen zizurreko kide batzuk, hain zuzen ere, bertako parke batean, Taiuntze parkean egin nahi zutelako autoentzako parkin bat, eta nolabait ere haiek ikusten zuten aldre beskeri bat zela gaur egun halako zerbait egitea. Eta orain, ez dakigu antzekoa edo ez, baina behintzat gaiarekin zer ikusia duten, bertze kontu batekin ibiliko gara, izan ere Iruñako 2. zabalgunean, badago proiektatuta plan urbanistiko bat, hemendik eta hauteskundetara bitartean nolabait ere legealdia akitu aitzinetik martxan jarri nahi dutena. Bertan parkin bat egin nahi dute 300 eta piko 300tik goiti kotxerentzako, eta horretaz gain autobus geltoki zaharran ere moldaketa batzuk egin nahi dituzte. Edo zein kasutan, Zabal Santxe izeneko elkarteak nolabait ere hor bere zalantzak atera ditu, ikusten ditu hor eginen diren gauzak akaso ez direla zentzuzkoenak 2023 honetan, gauden garai hauetan, eta hori zertan datzan, nolabait ere haien zalantzak eta haien kexak zertan diren argitzeko, hain zuzen ere, elkarte honetako kide den Lazaro Elizalderekin egonen gara gaur atxaldean. Atxaldeon, Lazaro? Kaixo. Mil esker gurean egotegatik. Lehenik eta behin galdetuko datzut Lazaro elkarteaz bera. Zer da, Zabal Santxe elkartea? Pues elkartean biltzen gara, auzo bizi izateko tokia bilakatu nahi dugunok, eta besteekin diferentzia dugu, beste batzuk badute ikuspegia auzoa da jendeak erosalmentak egiteko tokia eta gero bere herrira edo bere auzoa joateko, eta zerbitzu auzoa, baina gainontzeko Iruñerriko edo beste herritako jendearentzat, eta guk pentsatzen dugu
bertan bizi gara eta goxoago, leku goxoago bat bilatzen ari gara. Erran nahi duzu, badirela, bigarren zabalgunean bertze elkarte batzuk, baina nolabait ere bertze filosofia bat dutela. Beste filosofia da, eta beraiek pensatzen dugu merkataritzarekin interes amankomunagok dituztenak guk ditugunak, baina guk pensatzen dugu, merkataritza importantea da, baina ez da bide bakarra auzoa egiteko, baizik eta bertako biztanleengan pentsatu behar dela, eta hori eskatzen dugu eta horren inguruan gaude. Beraz, ez dakit erabat bat eginen duzuen udalak hain zuzen ere, Iruñeko udalak atera duen kanpainarekin, non erraten duen komertzioa da hiri batek izan dezakeen gauzarik handiena, hori erraten. Bueno, komertzioa da parte bat, baina gure auzoan hain zuzen ere metatzen dira komertzio multinazionalek dituzten ordendak eta baitere zerbitzuak, eta hori parte bat izanik baitere administrazio publikoko zerbitzu batzuk edo ikastetxe pribatu asko daude instalatuak gure auzoan, eta hori parte bat izanik, baina horrek ez du ardatza eman behar auzoaren bizitzari, eta hori da pensatzen duguna, pensatzen dugu bertako biztanleok izan behar dugula baitere zerbitzuak eta baliabideak eta merkataritza, hurbileko merkataritzan eta gune batzuk gure bizitza egokiago izateko. Auzo bizigarriagoak beraz egitea, eta kasu honetan, egin nahi duten proiektu hori ez duzu ikusten erabat zentzu horretan doanik. Konta iguzu pixkat proiektu honetaz, plan bat egin nahi dute, plan urbanistiko bat ulertzen dut, eta hor, okerrezpanago, badire nolabait ere bi kontu garrantzitsuenak, batetik parkina eta bertzetik, autobus geltokiaren zahar berritzea. Gure ikuspuntutik, aurkeztu zen plan horretan, ez da ongi nabaritzen ongi diagnostikatu dituztela gure auzoaren egoera. Adibidez, ez da egiten bertako populazioaren diagnostiko bat. Guk ikusten dugu argi eta garbi oso auzo zaharra dela eta hor bizi garen zaharrok ez ditugu ikusten gure presentzia hor dagoenik. Eta besteak beste, esaten da, importanteena da merkataritza edo bertako zerbitzuak jendea ona gure auzora etortzeko eta baita ere hor erosketak edo kudeaketak egiteko eta joan da etorri egin behar duela, horrek zer suposatzen du? Trafikoa areagotu egin behar dela eta diagnostiko horrek esaten du ez dela nahiko zerbitzu horiek eta areagotu behar direla, hor kokatu behar diren zerbitzuak, eta guk esaten dugu, zerbitzu horiek denontzat Nafarro osorako edo Iruñerriko zerbitzuak banatu behar direla zenbait auzoetan, eta horrela bizikalidadea auzo bakoitzeko hobetuko dela dena bananduta izanik. Guk ulertzeko, nolabait ere momentu honetan Iruñeko udalaren estrategia, hor dagoen gobernu taldearena da, bigarren zabalgunea, edo akaso zabalgunea orokorrean, bihurtzea merkatal eremu bat. Eta zerbitzu eremu bat. Eta, badira beste hiri batzuk, horrelako estrategiarekin zer lortu dute, auzo hutsak, zerbitzuak abian dauden ordutegian bizirik daude, eta gero jendea joaten da, eta inork ez du bizi nahi izan, hor dena utxik dagolako, eta ez da barneko jendearen mesederako eginak, baizik eta kanpotik datorren jenderako. Eta horrek ekartzen ditu baita ere proposamenak, eta proposamen horiek ez gaude ados, diagnostikoan ados ez gaudelako. Nolabait ere, ez dakit ados egonentzaren Lazaro, ez dakit, da gaur egun behintzat Europatik eta toki batzuetatik proposatzen den ereduaren akaso kontrakoa, ez? Pixkat, ez dakit, 20. mendeko edo urbanismo eta hiri eredua, ez da? Hiria bera zatitzea, ez? Sektoreka, hemen egiten dugu lo, hemen erosten dugu, hemen egiten dugu aixia, eta gaur egun, bertze toki batzuetan, adibidez Parisen badakigu, hirire aldarrikatzen, bertzelako hiri modu bat, ez? Dela, ez egotea dena espezializatua eta zatitua, baizik eta erraten duzu moduan, haizu, nik nire auzoan izatea, ez bakarrik multinazional eta
merkatuak, baizik eta eskolak eta hau eta bertzez. Guk uste dugu hortik hartu behar dugula esperientzia. Beste tokietan hori porrot izan da, eta gurean orain berriro egitea porrotera eramango gaitu. Hori ikusten dugu argi eta garbi, bai. Zehazki, horren ardatzetako bat, proiektuarena, parkin bat. Zer egin nahi dute, Lazaro? Bueno, proposamen horretan agertzen da bost parkin beharrezkoak direla. Zergaitik, alde batetik zerbitzu horiek indartu behar direlako, eta beste alde batetik ez dutelako kuestionatzen gure zabalgunetik pasatzen den trafikoa herriak eta beste auzoak komunikatzeko bidea dela besterik ez. Orduan, zer ekartzen digu hori? Jendeak alde batetik aparkatzeko tokiak behar duelako eta beraien eredu bat izanik, jendeak eros salmentak egiteko behar du aparkatu eta joan. Eta guk esaten dugu, ez, hemen nahi dugu beste eredu bat, orain zabaltzen ari dela. 15 minutuko hiria. Edo nondik, edo nora joateko auzo berean, 15 minutu oinez egitearekin aski da, ez da zergaitik izan behar da, ez dakit, dentista baten konsulta, justu parkina atetik. Ez, horrekin ez gaude ados, baldintzatzen duelako gure auzoaren egoera. Eta beste alde batetik ikusten dugu diagnostikoan, guk egin dugu gainontzeko diagnostikoa, eta ikusi dugu, plan horretan, testuan, ez direla agertzen gutxienez 3.500 plaza daudela izkutuak, eremu pribatuetan edo erabiltzen ez diren eremuetan, horiek badira, orduan beharra hain larria egiteko parkin berriak ez ditugu ikusten, argi eta garbi. Eta egitekotan, agian, egin beharko balira, ongi diagnostikatu, ongi identifikatu beharrak, baina inguruko tokietan baditugu zenbait tokiak, Larrabide estadioan oso eremu zabala da, eta hor pila bat egin daitezke, edo baita ere seminarioan oso eremu zabala da, baina hor planteatzen dutena da, trafiko gehiago ekarriko dituen estrategiak, eta horrekin ez gaude ados, zeren eta pentsatzen dugu, inguratu bideak auzo batetik edo herri batetik besterak joateko bideak, eta baita ere banatu zerbitzuak, eta egitekotan egin behar baldin bada aparkalekuak egin daitezen inguruetan, eta ez barneko eremuan. Parkin hauek lurrazpiko parkin bezala planteatzen dira? Bai, denak, Galizia etorbidean, eta Olite kalean, eta baita ere Gurutzeko plazan edo Sanguesan, eta gainera uste dugu baita ere gezurkeri pixka bat egiten ari dira, hor egiten ari diren proposamenean agertzen dira irudiak, simulazioak, non dena zuhaitzez beterik eta itzalaz beterik agertzen da, baina justu hain zuzen ere guk ikusten duguna da egin diren parkinak, porlana, zementoz, azalera dute besterik ez, eta horrek zer suposatzen du? Bizia, udan, adibidez, izan dugun udan, egonezina dela, porlan horrek erakartzen duela beroa, eta bero hori askatzen da, egun eta gau osoan zehar, ez dagoela lekuak itzalarik, ditugun zaharrok, toki berezi goxoak ez ditugu, ari dira terrazak jartzen, baina dena da merkataritzari begira eta ez hobeto egoteari begira. Gainera, Liberean, ezakitea, akaso hau urrun joatea da, baina komertzioak dauden tokia handitz, hain zuzen ere, izaten dire kontrakoak, hau da, eremu peatonalak. Horri biltzen da jende handitz, ez? Aldiz egiten baduzu eremu bat, era bat errepide zeharkatua dena, hoi normalki ez da izaten, ez? Gurentzat, hiritarrentzat, ez dakit hainera kargarria, ez zain komodo ez, nola baitere hor espaloi estu batean, ez zain ziur, ordan ere ez dakit ze puntutaraino ere laguntzen duen, xede horretan. Guk ez dugu hori argi ikusten zen, eta beraiek egiten dituzte zirkuito txikiak, eta zenbait zirkuitoetan zerbitzu horiek edo merkatuak edo dendak, eta ondoko tokietan proposatzen dute aparkalekuak egitea, baina 5 minutura, eta
zentru horiek porrotera dijoaz, ez dutelako inongo interesi jendearen zat. Agian une txiki batean bai, baina gero etorkizunari begira ari dira porrote egiten beste tokietan. Gainera, Lazaro, ikusita mundua ze egoeratan dagoen, ez? Dela aldaketa klimatikoaren arazoa, krisi ekologikoa, krisi ekosoziala, haunditzek errango zuten, hain zuzen ere, egin behar duguna da, kotxeak joan ateratzen iritik, ez? Ez nolabait ere, kotxeentzat iria erresagoa izatea. Bai, edo izatekotan garraio publikoa bitartez jendea auzora hurbiltzea, hori badira beste bide batzuk, eta horiek guk aldarrikatzen ditugu, baina baita ere trafikoa desbideratu egin behar da, zeren eta gure auzotik ez da trafiko guztia pasa behar. Eta egitekotan, egin behar da, sustengarria den garraio bidez, bai. Gainean ere ustez, aldarri hauek egiten dituzuena, nabarmentzekoa da, zuzen ere, zabalgune eremu batetik, ez? Zabalgune auzo batetik egiten dituzuela, zeren horrek ez, urbanistek, gaur ez du demorik hemen sakontzeko, baino, ez dakit, izango zuten haunditz errateko, ez? Ze diferenteak diren alde zaharrak eta ze diferenteak diren zabalguneak. Eta zabalguneak egin ziren, hain zuzen ere, kotxearen ereduarekin, ez da? Bloke ikaragarri handiak eta denak nolabait ere uarte moduan eta errepide zinguratuak, ez? Orduan, hain zuzen ere, nire ustez, iduritzen zaitena da, ez dela, ez dakit, gizakientzako adaptatua edo egokitua den hiri eredua, ez da? Ez da bat ere egokitua, eta nahi baldin baduzu jendea, bertan bizi den jendearen bizi kalidadea, hori pixka bat aldatu egin behar duzu, konzeptu hori, eta ez duzu areagotu behar. Eta gure ustez, planak egiten duena da hori areagotzea. Horrez gain, gainera gastu publikoa ere, parkina egiteko. Bai. Kasu honetan, gastu publikoa badago ere, baina ez dakiguna da, eta gainera hori kontutan izanik, orain badira parkin postu asko okupatu gabekoak. Orduan, ez dugu, hain zuzen ere, Nafar gobernuak egin zuen bat justu 100 metrora, eta hortan gutxienez badira 50 plaza edo libre daudenak, eta hori ez da agertzen diagnostikoan, eta ez dakigu ongi zergaitik ari dira hori. Eta baina gainera, alde batetik, udalak gastatzen du birurbanizazioan, eta beste alde batetik, plaza bakoitzak balio du 32.000 euro. Orduan, bi kotxe eros ditakezu diru horrekin, eta azken finean zemento porlana izateko, besterik ez dakizen bat urtez. Gure ustez, astakeria da hori, bai. Lazaro, bigarren kontua, plan urbanistiko honena, nabarben duzuena behintzat, autobus geltoki zaharraren birgaitzea, eta kasu honetan, badirudi proposatzen dituzela bi alternatiba, erabat ezberdinak, ezta? Bai, baina, modu ez argian esaten dutena, baina gauza da, bertan bera ustea, botatzea, eta eraikin berri bat, emblematikoa izango zena, jarriko dutena, non merkataritza gehiago, zerbitzu gehiago jarriko diren, eta ekarriko duten trafiko gehiago, hori kontra esana da, eta, claro, eraikin simboliko hori, normalean, gure taldean badira arkitekto batzuk esaten dute, eske normalean eremu batean eraikin simboliko bat izan behar da, eta badago lehen Iruñeko kutxak zuena. Orduan, hori bada saritua izan zen bere garaian, bada simbolikoa, eta justu ondoan jarri nahi dute antzeko simbolikoa den beste bat. Eta ez bakarrik hori, baizik eta eraikin hau bada bere garaian sari bat eman zioten, aurrerakoia izan zelako, nola garraiatzen zen garraio publikoa, autobusak iristen ziren hiriaren erdiraino, autobus gainean kargatzen ziren zamak, maletak eta horrelako paketeak, hortarako bide berezi bat oso bere garaian oso aurreratua izan zena, eta
eraikina erdian zerbitzua, garraioen zerbitzua zuena, baina inguratuz etxebizitza sozialak, eta hori gure ikuspuntutik behar hori asetu behar da. Badira jende asko behar ditu etxebizitzak, eta hor udalak baditu etxebizitza horiek ziurazki eraberritu behar dituzte, baina hor badira pilo bat, eta behar hori asetzeko bada aski eta sobera. Eta hori ari dira uzten, eta horren trukez ari dira pentsatzen beste eremu batean. Eta, beste ikuspuntu batetik da, duela gutxi jakin genuen badakizue, justu erlojuan izan ziren izkutaturik, gerra zibilean, pertsona bat edo bi, izkutaturik 6 hilabetez, beraien atzetik zebiltzatelako, eta hor egon ziren, orduan, memoria historikoa kontutan izanik bada baita ere adierazgarria hor erekin hori, orduan, baditu alde batetik, arkitektura aldetik badu bere simbolismoa, eta baita ere memoria aldetik badu simbolismoa. Eta erabilera, askoz orain, merkataritza zuzeneko eta baita ere kooperatibak eta baita ere elkarte sozialendako leku bat dago eta erabiltzen ari da, eta gero erabiltzen ari da. Erabilera horiek bertan bera geratuko lirateke, eta gure ustez, pentsatzen dugu, badira edifizio bereziak sailkatuak behar direnak, eta hori mantendu behar dela, eta guk aldarrikatzen dugu hori besteak zerrenda horretan kokatzea betirako babespena izateko. Hain zuzen ere, guzti hau kontuan hartuta aurkeztu zenituzten elegiteak? Elegiteak? Aurkeztu zenituzten, hoixen, udalak aurkeztu zuen plan honi, nola baita ez? Aurkeztu genuen gure ikuspuntuak, eta aurkeztu genituen, baina, oraingoz hori erabakitzeke dago, eta, aurkeztu ditugu, bere prozeduran, badago ireki zen denbora batean, eta gure alegazio guztiak aurkeztu genituen, horiek eta beste kontuak ere baziren non ados ez geunden, baina hori oraingoz erabaki behar dute, eta plan horiek ez dira derrigorrez bete egin behar, baizik eta normalean orientazioak izaten dira, eta etorkizuneko urbanismoari begira lerroak dira besterik ez, baina kasu honetan, hor agertzen den parkina, Gurutzeko plazako parkina, hori onartu gabe, plan osoa onartu gabe, abian ari dira jartzen. Abian, hasi dire, obretan? Ez, hasi dira, orain, ez dakit, behatoki publikoan edo dago, eta jarri dute 20 eguneko epea, eta alegazioak egin ondoren, hasiko dira kontratazio egiten, hauek nahi dutena da, legealdia bukatu horretik, hor egotea konprometitua baldin badago, agian gero urrengo beste udal batek ezin izango luke atzera bota, baduelako konpromiso ekonomikoa eta indemnizazioak eman behar dizkiote. Baina ez dugu garbi ikusten, eraikuntza enpresek agian arazo bat izango dute baita ere, zeren eta kide asko behar direlako, eta kostua ikaragarri handia da. Eta, ez dakigut ere, agian, zabalduko dute kontrataziorako proposamena jasotzeko, baina agian inork ez du hartuko, ez dakigu. Posible da inork ez orkestea. Orain, esaten dute, 256 plazatik badituztela ziurtaturik 200 kide. Baina horietatik ezagutzen ditugu batzuk, badaezpada botatzutela paperak, baina gero ez dira konprometituko, behin jakinda zenbat kostatuko zaien. Orduan, kostua ere atzera eramaten zaitu.
En fin, Lazaro, ze egiten alda honen aurrean? Ez dakit lehen aipatu nazu, kamaratik kanpo nolabait ere baduzuela orain zerbait egiteko, ez? Gure esku dagoen guztia egiten dugu, ari gara pensatzen ea firma jasotzea edo Iruñeko beste taldeekin mintzatzea, baina ez dakigu hori eramangarria izango den ala ez, baina baita ere pentsatzen dugu agian ez dutela lortuko, baina gure ustez hori astokeri hutsa galanta da, eta pentsatzen dugu baita ere berez jendeak, jende nahikorik ez dela izango parking horren plazak betetzeko. Hor bai baduzu adibidez nolabait ere ekiteko aukera, ez? Oposizio publiko erakusten baduzu, segurazki ere jendeak oraindik ere gogo gutxiago izanen du erosteko parkin horiek? Bai, hori ari gara, hori karta egunkarietan agertzen, irratian, hemen bezala, eskertzen dizuegu leku egiteagatik, eta gure esku dauden gauza guztiak egiten dugu, baina guk ez dugu giltza hori izteko edo ez izteko. Eta horrez gain, baduzue uste dut orain zerbait antolatu behar duzuela, ez? Normalean urtez urte pandemiak kenduta egiten da auzo guztien elkarteko jai bat, eta aurten egingo da jaia Askatasun plazan, eta izango da larunbat honetan, eta baita ere nahi dugu gonbidatu, etorriko diren guztiei. Normalean egiten dira erraldoiak baita ere hor ibilbide bat egiten dute, baina baita ere pentsatzen dugu udalak behartu egingo gaitula espaloitik ibiltzea, eta ez digu utziko 60 erraldoi baino gehiago dira, eta espektakulo ikaragarria da, eta baita ere hor jolasak izango dira, eta beste jai politxe izango da, larunbat honetan. Badakizue, kotxeentzat parkinak eta errepideak, erraldoientzat eta pertsonentzat espaloiak. Hori da planetako bat, hori da ereduetako bat, eta bertze ereduak ere badaude. Hemen hain zuzen ere kontatzen zigun moduan, Lazaro Elizaldek, Zabal Santxe elkarteko kideak, hemen berak aipatzen zigun, bigarren zabalguneko udalak proiektatu duen plan horrekiko desadostasuna agertu dute, eta izanen dugu, horren berri aurrerago ere, gaurko hemen utziko dugu. Mila esker handit, Lazaro. Dale, zuei. Eta goazen Iruñerriko albisteekin. Atarrabian deialdia egin zen, bere garaian Atarrabiako udaleko langileen administrazioko ofizial administrariaren lanpostua aldi baterako kontratatzeko, eta orain izengaien behin betiko zerrenda atera da. Horrez gain, bertze deialdi bat, herriko alkarteei laguntzak emateko 2023 urtean kultura aktibitateak egiteko. Eskaerak aurkezteko epea otsailaren 28an amaitzen da. Zizur nagusiak adierazi duenez, desgaitasuna duten pertsonentzako aparkatzeko txartel guztiak 2023ko martxoaren 24a baino lehen berritu beharko dira. Horrez gain, aurtengo gabonetan, dendetan, zerbitzuetan eta ostalaritzan, kontsumoa sustatzeko 4. pasaporte kanpaina eginda, eta irabazleak honakoak dira. Janet Neil Sasiela, Ana Maria Martínez Beisti eta Marisa Balda Mariezkurrena. Zorionak. Iruñean, Luis Martorellek Cibibox Kondestablen egindako atzera begirako erakusketak, arte grafikoak eta ilustrazioak arkatzetik adimen artifizialeraino izan duten bilakaera jorratzen du. Komikia, marrazkia, ilustrazioa. 2022-2009 eta 1972 erakusketak marrazkilari Nafarronen mundua, bere unibertsoa eta sormen mundua biltzen ditu, 3 gai desberdinetan. Horrez gain baita ere Iruñean bertsoaroak bertsolaritzaren inguruko 6 hitzordu proposatzen ditu otsailaren 9tik, martxoaren 2 bitartean mota guztietako ikusleentzat. Zikloa otsailaren 9an hasiko da Nafarroko Antzerki Eskolan.
Bueno, arazoa aspalditik dator, egia esan da. Duela ja hainbat hamarkada erabaki zen adibidez, Mir plaza gutxi aterako zirela. Daramazkigu urte asko, non behar baino mediku gutxiegi inkorporatzen diren osasun sistemara. Horrek epe motzean ez zuen halako arazo handirik sortu, baina orain adibidez ikusten ari garaia duela urte desente jubilatzen direla mediku gehiago sartzen direnak baino. Buelta ematen saiatu zaio horri, azken urte hauetan, baina kontuan hartu behar dugula, behar dugu kostatzen dela, ez? Mir azterketa egin ondoren, mediku batek oraindik, espezialitatea eta egin behar du, eta pasatu behar dira 4-5 urte oraindik guztiz inkorporatu arte. Hor daukagu akats sistemiko bat. Beste akats larri bat, zalantzari gabe, akats politiko larri bat, izan zen murrizketena. 2010-2012an murrizketa larriak egon ziren zerbitzu publikoetan, ez bakarrik osasun arloan, hezkuntzan ere bai, eta bar, eta hortik oraindik, ari gara pairatzen horre hartutako erabaki kaskar batzuk. Horrez gain, onartu behar dut, oraindik ez dugula lortu iristea behar den inbertsio mailara. Ari gara, azken urte hauetan, 2015-tik desente igo da aurrekontua arlo honetan, baina oraindik ambizio gehiago behar dugu. Eta gero, aipatuko nituzke kudeaketa arazoak. Adibidez, EAen, Osakidetzan, mediku bati, abisatzen zaio, normalean, 2 hilabete terdiz, esaten da, publiko egiten da, non egon daitezken bakanteak eta zenbat denborarako, eta bar. Nafarroan, batez ere, azken 2-3 urte hauetan, hori ja ez da hola egiten. Nafarroan abisatzen da askotan aste batekin, eta ez da nahikoa, ez? Eta gero ezin ez aipatu ere COVID-eko pandemia, noski. Horrek asko tentsionatu zuen osasun sistema bere momentuan, eta oraindik egia esan da ari gara pairatzen horren ondorioak. Nik esango nuke itxaron zerrenden auzian hiru faktore nagusi ditugula eta atzetik datozen arazo estrukturalak direla neurri batean. Batetik eta ez da denboran hain atzean gelditzen, Alderdi Popularrak Espainiar Estatuan gobernatu zuenean ezarritako murrizketek ekarri zutena zen, esate baterako Mir plaza gutxiago atera zirela hainbat eta hainbat urtez. Horrekin batera, osasun sistema publiko guztietan, eta Nafarroan ere horrek eragina izan du, hainbat eta hainbat mediku jubilatzeko atarian egon direla azken urteotan, eta beraz, erreposizio tasa hori deitzen dena jubilazioagatik, hainbat plaza amortizatu egin dira, ezin izan direlako Espainiar Estatuan ezarritako muga horiek eta funtzio publikoan, kontratazio berriak egiteko muga asko jarri izan zirelako, horrek ekarri du eragina, mediku gutxiago egon direla osasun sistema publikoetan. Bigarrenik, zangarri dago, pandemiak eragin izugarria izan duela, hainbat hilabetez jarduerak, ebakuntzak, konsultak egiteko zailtasun handiak izan ziren, urgentziazko kasuak bakarrik hartatu ziren, eta horrek, itxaron zerrenden poltsa ere loditu zuen, nolabait esateko. Eta hirugarren faktorea, hori ere estrukturala da, baina lehen arretan, osasun etxeetan, prekarietateak, behin-behinekotasunak, eta azken batean, lehen arretak ongi ez funtzionatzearen beste eragin bat bada, azkenean espezializatuan ere itxaron zerrendetan benetan abaritzen den horretan eragina izatea. Alegia, jendeak ez baldin badauka irisgarritasunik bere familia medikuaren gana jotzeko, hainbat gaixotasun eta hainbat patologia okerrera joaten dira, eta lehen arretan ongi tratatu beharrean eta jarraipen egokia egin beharrean, azkenean larritu egiten dira. Eta larriagotze horretan, espezializatuan metatzen da hori guztia. Beraz, faktore batzuk atzetik datoz, beste batzuk oiunturalak izan dira, baina realitatea da, benetan arazo larria daukagula
geure osasun sisteman. Eta horrek ez dauka egun batetik besterako konponbiderik, hori agerikoa da, baina edozein kasutan arazo estrukturalak diren horietan neurri estrukturalak hartu behar ziren aspaldi, berandugoaz, oso berandugoaz, baina edozein kasutan momentu honetan txoke plan bat. Egin behar da, zerrenda horiek ahalik eta gehien murrizteko, baina benetan ez da erreza, osasungintza pribatura deribatzen ari direlako hainbat eta hainbat kasu, hainbat eta hainbat froga, eta hor jarduera sistema publikoan ere haunditu beharko litzateke. Bueno, hau aspaldiko eskaera da, medikuen sindikatu batekoa. Beste sindikatu batzuk ez dute konpartitzen eskaera hau, pentsatzen dutelako, eta guk haiekin bat gatoz gu, guk pentsatzen dugu haiek bezala esklusibitatearen kontuak ez duela konpontzen inolaz ere osasun sistema publikoak dituen gabeziak. Arratsaldean mediku batek nahi baldin badu lan egin, arazorik gabe egin dezake, baina kobratu gabe esklusibotasunarengatik kobratzen dituen 800 euroak. Orduan, mediku batek, hori, utzi nahi baldin badio, esklusibotasuna edukitzeari oso erreza da. Bere soldatan 800 euro gutxiago agertuko dira, baina arratsaldetan edo nahi duenean ireki ahal izanen du kontsulta pribatu bat. Orduan, ez zaigu iruditzen inolaz ere, errepikatuko dut, neurri hori ezartzeak onurik edo konponbiderik ekarriko lukenik osasun sistemara. Bueno, gu esklusibotasun horren aldekoa gara erabat irmo. Ez gaude momentu honetan sindikatu medikoak eta Nafar gobernuak egiten duten planteamenduaren alde inondik inora. Gure ustez neurri handienean medikuek bai administrazio publiko osoan, bai osasungintzan eta bereziki arlo medikoan, osasun sistema publikoan, modu esklusiboan lan egin beharko lukete. Zergatik, horrek indartu egiten duelako sistema bera, mediku batek konpatibilizatzen duenean arlo publikoan eta arlo pribatuan bere lana, horrek indartzen duena sektore pribatua delako, eta ez inondik inora arlo publikoa. Gero denok ezagutzen ditugu kasuak, non mediku bat eta arlo jakin batzuetan, ginekologian, edo psikiatrian, edo traumatologian, espezialitate konkretu batzuk izaten dira, hartatzen dituzten pazienteak, arlo pribatuan hartatzen dituzte, etekin ekonomikoa ateratzen dute, eta gero, batean itxaron zerrendetan ere, gora egiten dute, beste batzuen kaltetan. Beraz, momentu honetan sindikatu medikoak greba iragarri du, hori da beraien eskaeretako bat, baina eskaera horrek ez du inondik inora konpontzen osasun sistema publikoak dituen arazoak, baizik eta kontrara. Elite bati begirako neurria da, lehen arretan esate baterako medikuek ez dute arlo pribatuan lan egiten. Beraz, elite konkretu baten alde planteatzen ari direna da, eta ez dago interes orokorraren baitako planteamendu batean, baizik eta sektore oso jakin bati begira. Eta lehen arretako medikuak adibidez, asko oso haserre daude planteamendu horrekin. Eta Nafar gobernuak benetako akats politikoa egingo luke, ontzat emango balu, eskuina planteatzen ari den hori, eta medikoen sindikatua, erabat korporatiboa dena planteatzen ari den horri, baiezkoa ematen baldin badio. Bai, Bortzirietan eta orokorrean esango nuke landa eremuan gertatzen dela. Halako kexak jaso ditugu ere, Nafarroako hainbat lekutan. Egia da, leku batzutan ere medikuen eskaerari gehitzen zaiola beste bat, eta da, kasu honetan adibidez, mediku euskaldunen eskaera eta barrez, baina bai landa eremuan daukagu arazo larri bat, eta arazo hori maiz ez da gertatzen Iruñan, edo Iruñerrian. Hau da, errazagoa da medikuek aukeratzea, Iruñan, Iruñerrian geratu nahi dutela, eta ez hainbeste hori ez, pizkatu urrutira joatea. Zer egin behar dugu? Pizgarriak sartu behar ditugu sisteman, motibatu behar ditugu ara joateko.
Nola? Bueno, badaude moduak ekonomikoki, egin daiteke bultzatu, haien presentzia landa eremu hauetan, baude beste modu batzuk, egonkortasuna emanez, ara joatea erabakitzen duten medikuei, adibidez, hezkuntzan gertatzen da, hezkuntzan interinoek, pizgarriak dituzte eta egonkortasunaren aldetik adibidez, pizgarri polita dituzte, erabakitzen baldin badute landa eremu bat eta 3 urtez egon daitezke leku berean, eta barrez, badaude moduak nolabait animatzeko mediku horiek ara joateko. Eta noski, hau ari naiz epe motzez, epe ertainean, mediku gehiago behar ditugu, eta lehen aipatu dudana, mir plaza gehiago atera, eta horrela errazagoa izango da, errazagoa izango da, zonalde horietara medikuak joan ahal izatea. Landa eremuan gertatzen dena hori ere estrukturalki aztertu beharko litzateke, argi eta garbi. Baina orain aipatzen genuen esklusibotasunaren afera horrekin, sakonean badago kontu bat, eta bada lehen arreta ez dela baloratzen behar beste. Eta landa eremuan lan egiten duten mediku askok oso modu prekarioan egiten dute. Behin-behineko kontratuekin, kontratu laburrekin, eta medikuen artean hainbeste urte ikasten eta mirre egiten egon ondoren sozialki ere eta eliteek ez dute baloratzen. Beraz, mediku gutxik joan nahi dute landa eremura lan egitera. Horrek zer eskatuko luke? Baldintza duinak lehenik eta behin, kontratu finkoak eskaintzea lehenik eta behin. Eta horrekin batera, estabilidadea, prekarietatea gainditzea, eta landa eremuan lan egiteagatik nik hori defendatuko nuke. Nolabaiteko incentiboak ematea, horiek dira benetan laguntza gehigarria beharko luketenak, edo pizgarri bereziak beharko lituzketenak, landa eremuan ere, jendarte osoak eta herritarrek eskubide berbera daukatelako, ekitatez hartatuak izateko, eta beraz hori saritu beharko litzateke. Eta ez beste batzuek planteatzen duten moduan, osasungintza pribatuan ari direnek sari handiagoa edo diskriminazio positiboa izatea. Orduan, erabat ekibokatuak daude sektore batzuk, eta zerbait saritzekotan, saritu beharko litzateke, benetan landa eremuan ahalegin berezi hori egiten duten profesionalak. Bai, labur, baino Mañiruko udalak egindako eskaerari buruz hitz egin nahi dut. Datorren astean, otsailaren 2an ikusiko delako parlamentu honetan, lege proposamen bat ahalbideratzeko, udalak aho batez onartutako mozio horretan eskatzen zena oso erreza zen, 2 gauza esaten ziren, alde batetik euskara onartzen zen udal horretako hizkuntza gisa, eta bigarrenez eskatzen zen Nafarroako euskararen legea indarrean dagoen bitartean behintzat zonalde mistora pasatzeko. Gure aldetik noski, bultzatu genuen ekimen hori, EH Bildu, Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerrarekin batera, eta torren ostegunan ikusiko da osoko bilkuran. Espero dugu atera ahal izatea, badakigu zaila dela, hasieran baina barrasumak BPSnek esan dutelako ez dutela babestuko, ari gara hitz egiten eta bultzatzen jarraitzen, pentsatzen dugulako funtsezkoa delako eta haien eskubide garrantzitsu bat dela, udalak herriak erabakitzen duena egin ahal izatea, ez? Zentzu horretan, nik uste dut datuek eta erakusten dutela zentzu osoa daukala Mañiruk egin duen eskaera. Haur guztiek ikasten dute euskara daukan ikasgai, gutxienez euskara ikasgaia daukan eredu batean, 3 laurdenek gutxi gora bera ikasten dute D ereduan, besteek A ereduan, eta arrazoi soka luze bat dago hori justifikatzeko, inkesta soziolinguistikoak eta bar, ez nahi luzatuko orain hemen horretaz hitz egiteko, baina bai, esan nahi nuen babestuko dugula eskaera hori, eta beti ere azpimarratuz gure apostua ez dela bakarrik udalerri gehiago pasatzea zonalde mistora edo zonalde euskaldunera ala nahi dutenean, baizik eta herrialde guztiek edukitzea eskubidea ofizialtasunera. Zonifikazioarekin amaitu nahi dugu, parlamentu honetan ez da inoiz gehiengorik egon, oraindik ez dago, baina horren alde egin beharko dugu eta gehiengo horiek bilatzen jarraitu behar dugu.
Bueno, orain dela 2 asteburu, Sadarren izandako gertaera benetan salatu nahi dugu, ezta? Osasuna zale batzuek bandera batzuk ikurrina esate baterako edo Nafarroako bandera Euskal Herria jartzen zuen hori jarrita normaltasunez, beste hainbat partidatan egiten den moduan, eta Osasuna klubeko segurtasun arduradunak joan ziren eta bandera horiek kendu egin zituzten. Guk hori salatu nahi dugu eta kultura eta kirol kontseilariari ere galdera egingo diogu pleno honetan, oso larria iruditzen zaigulako. 2023 urtean, 21. mendean, simboloak persegitzen jarraitzea. Ez dira simbolo ilegalak, inondik inora, persekuzio ideologiko baten aurrean gaude, eta batzuen obsesioak mantentzen jarraitzea egun adierazpen askatasuna aldarrikatzen dugunean denok, benetan oso larria iruditzen zaigu. Beraz, uste dute sakonean ere planteatu beharko genukela, eta arlo politikotik ere konponbideak planteatu behar ditugula. Simboloen demokratizaziorako garaia iritsi da. Ez da posible frankismoan bezala ikurrina ilegaltzat jotzea. Ze persegitu egiten baldin badute, horrek esan nahi du, ilegala balitz bezala jokatzen dutela. Zergatik kendu behar dute edozein palkotatik, edozein gradetatik, edozein tokitatik, eta udaletan ere, daukagun problema. Gehiengo batek, eta herritarren gehiengo batek, eta udal batean gehiengoz, erabakitzen baldin bada ikurrina ere esate baterako, edo Euskal Herria hitza, herritarren gehiengoa ordezkatzen duela, eta hala erabakitzen baldin bada, zergatik ez da posible, zergatik iristen dira isunak, zergatik auzitegiak eta beste sektore, eskuineko sektore politiko eta mediatikoek jotzen dute horren kontra. Horretaz ere, hausnarketa orokorra egin beharko genuke, eta hori da demokrazia, azken batean. Eta 21. mendean, adierazpen askatasuna auzitan jartzea eta baita kirol eremuaren ere, erabat salagarria dela iruditzen zaigu. Eta hor, Nafarroa Gobernuaren aldetik, espero dugu horren salaketa irmoa ere. Hauxen dena gaurkoz magazinean, hau da aste honetan, izan duguna zuei eskaintzeko, orain asteburuana pasa, eta ezatzen du, zozketa bat dugula zuentzako. Xaloa telebistan, zozketa bat dugu zuretzat, zehazki Gaiarre antzokian otsaiaren batean izanen den hondamendia antzeslanerako sarrera bikoitza zozketatuko dugu. Hondamendia zabortegi bat hartzen duelako izpide antzeslan honek, Zaldibarko 2020ko gertakizunak zehazki, bertan hil baitziren bilangile. Axut konpainiaren antzeslan hau euskaraz izanen da, Gaiarren datorren asteazkenean otsaiaren batean, atxaldeko 8:00. Zozketa honetan parte hartzeko, adi, hondamendia antzeslaneko aktoreetako baten izena bidali beharko duzue gure WhatsAppera, eta gure zenbakia hemen azpian duzuena. 6-4-4-6-8-9-8-2-3. Eta zozketa noiz eginen dugu? Hementxe magazinean urtarrilaren 30 asteartean. Zorte on! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.